etorriak nire ama antzara kontzertura. Ni Marta naiz eta nire siluetak ekarri ditut itzal-antzerkia egiteko. Badakizute zer behar dugun itzal-antzerkia egiteko? Siluetak, pantalla, argia eta musika. Boskote bat, haizezko boskote bat etorriko da musika egitera. Flauta, oboea, fagota, trompa eta klarinetez osatutako boskotea. Baina musikarteak etortzen diren bitartean nire amantzarrari buruz hitz egingo dizuet. Badakizute Maurice Ravel konpositoreak bere lagun batzuen seme alabentzat idatzi zuela. Eta Maurice Ravel ja duela 150 urte jaio zela. Eta aurten 2026 urte honetan bere jaiotzaren urteurrena ospatzen da. Haurrentzako bost pieza azpititulua duen obra hau Charles Perrault idazle frantsesaren ipuinetan oinarrituta dago. Bakizute zeintzu diren ipui horiek? Lehenengo ipuia loti ederra da. Printzesa bat behatzean zizta egiten duena lo geltzen da 100 urtez. Ravelek zer egingo du bere musikaren bitartez loti ederraren loa irudikatu oboearen melodia lasaia eta goxoarekin. Bigarren ipuia erpurutxo. Hau ezagutzen duzute? Erpuru bat bezain txikia den mutikoa bere ausardia eta adimena erabiliko ditu bere anaiak salbatzeko. Basoan dagoela ogi apurrak botatzen dutu lurrera, bidea aurkitzeko, baino txoritxoak etorriko dira eta ogia jango dute. Ravelek txorien doinua flautaren bitartez irudikatuko du. Hirugarren ipuia neska itxusia pagodien enperatriza. Beste printzesa eder bat sorginduta dago eta itxusi bihurtu da. Basoan dagoela suge berde batekin aurkitzen da eta biak elkarrekin ekialdeko herrialde urrun batera jungo dira. Bertan, neska itxusiak bainu bat hartzen du eta bainua hartzen duen bitartean pertsona txiki batzuk azalduko dira bere ingurunean dantzan eta musika tresna jotzen. Eta adi, pertsona horietako batek trompa jotzen du. Laugarren ipuia, ederra eta piztia. Hau ezagutzen dezute? Bai? Ederra eta piztia gazteluan bizi dira eta piztiaren sorginkeria apurtuko da beraien arteko maitasunarekin. Ravelek zer egingo du? Beraien arteko elkarrizketa irudikatu. Batzuetan haserre daude eta beste batzuetan pospozik bals bat dantzatzen. Eta adi, piztia saltzen danean fagota entzungo dugu. Eta bosgarren ipuia lorategi sorgindua. Oraingoan loti ederra lorategi sorgindu batean azalduko da. Lorez eta tximeletez inguratuta. Eta klarineteak melodia egingo du lorategi horren doinua. Eta printzipearen musuarekin esnatuko da. Prest gaude kontzertuarekin hasteko? Baino, musikariak oraindik ez dira etorri. Zuek ikusi edo entzuna lituzue musikariak. Nik ez ditutu ikusi, deituko aldiagu, lagunduko jazute deitzen? Musikaria! Musikaria! Non daude? Non daude? Non? Ui! Etorri dira, hemen daude, eta bostak etorri dira. 1, 2, 3, 4, eta 5, bai? Eta bera, oiana etorri da flauta jotzera. Eta ikusten dezute musika tresna instrumentu hau ze handia eta luzean? Ezagutzen dezute zein dan? Nola ditzen da? Oso ondo, Frantzua etorri da fagota jotzera.
Eta badaukagu hemen beste instrumentu bat, borobil forma daukana. Hau ezagutzen duzute? Hori da, trompa da. Marian etorri da trompa jotzera. Eta, ezagutzen aldezute instrumentu hau, mira ze forma daukan? Oso ondo. Klarinetea. Luis etorri da klarinetea jotzera. Eta azkeneko instrumentu hau, ezagutzen aldezute instrumentu hau. Zein da? Bakizute bere izena? Oboea, bai? Oskar etorri da oboea jotzera. Eta uste dut prest dagoela kontzertuarekin hasteko. Begiratzera joango naiz.
musika tresnak entzun dituzue? Bai? Eta hemen azaltzen ziren itzalak eta irudiak ikusi dituzue. Nahi ez dute orain jolas bat egin? Bai? Entzungo dugu musika tresna bat, eta zuek esan barrazute, ze azaldukoan hemen, ze itzala azalduko den. Probatuko dugu? Lehenengo instrumentua entzungo dugu. Oso ondo, flauta entzuten genunean, txoriak egan azaltzen ziren, bai? Beste bat entzungo dugu? Bai? Hori da, fagota entzuten genunean, piztia azaltzen zen, bai? Hirugarren instrumento bat entzungo dugu. Hori da, klarinetea entzuten genunean, tximeletak egan azaltzen ziren. Beste instrumento bat entzungo dugu. Trompa entzuten genunean, txinatarra, ekialde urruneko pertsona txikia esatzen zen trompa jotzen, bai? Eta entzungo dugu azkeneko instrumentua? Oboa entzuten dugunean, ze asaltzen ziren? Maitagarriak, bai? Loti ederraren maitagarriak egan asaltzen ziren. Oso ondo, txalo, bero bat, zuentzat. Oso ondo. Eta orain, amaitzeko, ze iruditzen zaizue aurrak etortzen malin badira gurekin itzal-antzerkia egitera? Animatzen zeate gurekin itzal-antzerkia egitera? Bai? Nor prestatu du lehenengo ipuia, loti ederraren ipuia? Txalo, bero bat, emango diagu. Beste baten bat. Txalo, bero bat. Izenak esango ditugu, nola ditzen zea? Iago. Eta zenbat urte dituzu? Bost. Zu nola ditzen zea? Eiru. Eta zenbat urte dituzu? Lau. Zure izena? Sara. Eta zenbat urte? Bost. Zure izena? Kaso. Eta zenbat urte dituzu? Hiru. Oso ondo, eta ze siluetak ekarri dezute, maitagarri bat, loti ederra, hemen zer dago? Beste printzesa bat, eta loti ederra, pres gaude, itzal-antzerki egiteko, txalo bero bat, ogazen?
Oso ondo, eskerrik asko. Eta badago norbait bigarren ipuia erpurutxo prestatu duena? Hemen daude, oso ondo, txalo bero bat. Kaixo, da zuen izena? Naia. Eta zenbat urte dituzu? Lau. Zure izena? Enada. Eta zenbat urte? Lau. Eta zure izena? Lukas. Eta zenbat urte dituzu? Lau. Bale, eta erakutsiko diegu siluetak ekarri ditugun? Txoritxoa, erpurutxo eta beste txoritxo bat. Oso ondo prest gaude, itzal-antzerkia egiteko txalo bero bat. Ozen. Oso ondo, eskerrik asko. Txalo, oso ondo. Eta orain, hirugarren ipuia, neska itxusia, pagodien emperatriza. Hemen dazkagu. Oso ondo. Nire ondoan? Kaixo, nola ditzen zeate? Intza. Eta zenbat urte dituzu? Bost. Zure izena? Jone. Eta zenbat urte dituzu? Sei. Eta zure izena? Aratz. Eta zenbat urte? Bost. Oso ondo, erakutsiko diogu zuen silueta ze polita diren? Aiba, zin da, hau? Ze polita? Pagoda bat, hada mostru bat bezala. Hau, odei bat? Edo lakua, igual ura, bainatzeko? Dragoia? Zenbat pertsona, printzesa, eta... Wow, ze polita erakutsi. Zenbat pertsona, oso ondo, txalo bero bat, hasiko gea.
Oso ondo, eskerrik asko. Eta laugarren ipuia, nork egin du ederra eta piztiaren ipuia? Txalo bero bat. Kaixo, nola da zuen izena? Markel. Zenbat urte dituzu? 6. Zure izena? Unas. Eta zenbat urte dituzu? Bost. Eta ze siluetak ekarri ezute, ederra, gaztelua, ederra eta piztia, oso ondo. Presa gaude itzal-antzerki egiteko, txalo bat. Oso ondo, eskerrik asko. Eta, amaitzeko, bosgarren ipuia, lorategi sorgindua. Hemen zaudete, altxa. Txalo bero bat. Nola ditzen zeate? Magali. Eta zenbat urte dituzu? Bost. Zure izena? Umi. Eta zenbat urte? 6. Eta zure izena zein da? Mikel. Eta zenbat urte? 4. Zure izena zein da? Irati. Eta zenbat urte dituzu? 4. Oso ondo, aber ze siluetak ekarri dituzuten? Oize polita, lore bat, loti ederra, erakutsi? Zein da zurea, gaztelu bat eta printzipia eta printzesa. Oso ondo, prest gaude, orduan itzal-antzerkia egiteko. Txalo bat, guazen!
Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo. Eta orain amaitzeko, eskerrak eman behar dizkiet nire laguntzailei, Nirea, Amaia eta Iderre itzalekin ibiltzeagatik nirekin. Mila esker musikariei. Mila esker Mikel Kainadari. Mila esker Josuiri argiekin ibiltzeagatik. Eta mila esker zuei etortzeagatik. Eta hurrengora arte. Agur!